Bueno, ekipo, euskararen egunerako behar ditugu ideiak. Norbait idea bat dauka? Zuali, daukizu idea bat? Zeinen zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, aspaldi betidanik lekurik ez eraikitzeko zerotik hasten den ezer. Ze zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, batzuentzat eraiki zen, baina denontzat da lekua hemen. Babestu dezagun elkar. Norbait idea bat dauka? A ver, Luke? Ta ikusi kanturik baduen, hor nonbait ezkutuan. Behatzak bihurritu, ean norbaitek aztua duen, akorde minoren bat. Ikasitako da, desikasten ikasi, aztutako aztu, ta aurrera Zu nora, daukizu idea bat? Idea bat. Txapak egin. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaleetan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Zergatik ez dugu bertsoa asmatzen? Ben betiko, zinterizartiko, ez da gudantziko. Ben betiko, zinterizartiko, ez da gudantziko. Itzaren regaldean, guztio berkadandean, lanbidezik eta gulorra dauen prestean, Euskara haulan ikusi haulan Asi etxe